Pertsonalki niretzako oso horra. Azkenen batxirrindularitzak ordu asko ekiten diot eta egunero lau, bost ordu entrenatzen ibiltzen ez normalian eta beti kalean. Eta baita ere lasterketa asko egiten ditut urtean zehar eta azkenen baituta gaude beti toki batetik bestera ibiltza. Eta azkenen hori kentzen dizute eta etxean zaude ezin dezula ez errin. Eta bai saiatzen nagola barrodillo egiten, gimnasio, luzaketak, pixkat sasoia mantetzeko. Bitu, lehenengo lasterketa zan Italian, martxoaren hasieran, eta nila hasienan egon taldearekin, eta hasi zian esaten lasterketa bertan beran geldituko zala, baina ez genekigun ondo, eta justo bi egun faltazianen lasterketarako santzuten lasterketa ez zala ingo, eta orduan ere taldeakin batera erabaki genuen etxera bueltatzea eta ostra ikusi genuen egoera nahiko gorra zala. Azkenen ja hegaldi asko ez zeuden eta bueno, arazo asko uki genitun etxera bueltatzeko, baina bueno, etxera bueltatu eta bueno, gero urrengo asten edo jara esan zuten etxen gelditu behar ginala, zingenula entrenatzea atera kanpora, eta bueno, dena bezala, lege horiek betetzea, eta dena pasako da. Bai, bueno, azkenen txirrindularitzan, biziketan ibiltzeko arrabola egiten dugu, eta orduan arrabolan ezin ditut ordu asko sartu. Orduan egiten detena da, adibidez goizean ordu terdi egiten dut, eta arratsaldean beste ordu terdi edo bi ordu, eta horrela hiru ordu baino gehiago sartzen ditut egunean. Eta bueno, egin detena da, azkenen lasterketa guztik kendu dituzte egutegitik, orduan egin deguna da, bueltatu pixkat, abenduan egiten itun entrenamendu motak egitera. Adibidez, indarra asko lantzen, gimnasioan, bizikletan ere, indarra landu daiteke, eta bueno, dena etxean eta aldeten gehiena egiten. Zaila da, azkenen nik hasiera baten, ondo hartu nun, esan, bueno, etxean gelditu behar bagera, etxean geldituko naiz. Baina gero ikusten duzu egunean zehar, jendean bere bizitza normal egiten ari dela. Gehienak, herritar gehiena lanera dihoazte, nire familia mentzat gehienak lanera jun behar dute. Orduan, esan, ikusten duzu, dena lanera dihoaztela, baina zuk ezin duzula zure lan egin. Orduan, iristen da puntu bat, zaila dela orion hartzea, baina, bueno, uste onartu egin behar dela, eta etxean gelditu, eta aldeten gehien egingo dut, gainera, bueno, orain egutegitik esan dizuten bezala, lasterketa guzti kendu dituzte, lasterketa guzti bertan bera gelditu dira, orduan ez daukagu helburu bat gertu, ez? Orduan horrek ere asko laguntzen du, lasaitasuna eukitzeko eta lasai hartzeko egoera eta lasai bizi. Bai, egia esan uste kirolari gehiena, gehienentzako zaila da. Azkenen esan dizuten bezala, kirolari gehienak ohituta gaude beti alde batetik bestera ibiltzea eta askatasuna eukitzeka bai errepidera ateratzeko edo bueno, egin behar dezuna egiteko. Eta bat batean, egun batetik bestera askatasun hori kendu egiten dizute eta hori da zaila. Ia esan, baina bueno, usteet munduan daukagun egoera hau oso zaila dela, eta denok bere parte jarri behar dute hau aurrera ateratzeko. Bai, noski azkenen ordu gutxi sartzen ditu bizikletan, orduan horrek eragiten du gutxiago jatea edo gutxiago baino gehiago jakin momentu bakoitzean zer jan behar den. Bueno, gauza batzuk aldatu ditut eta bueno, egia esan niretzako nahiko erresa da hori. Egin behar dutena da, guri erantzun bat eman. Azkenen ezintzea egon beti itxoiten eta entrenatzen, azkenen esfortzu handi bat egiten ari gea, sasoia mantentzeko etxean entrenatzen, eta ez dakigun joku olimpikoak eukiko ditugun edo ez. Eta bai martxoan gaudela eta uztailan diela joku olimpiko, baina uste denok aurki eukiko behar dugula hori egingo dien, joku olimpikoak egingo dien edo ez. Ni talde baten nago eta talde horretan 11
amaika neska gaude, bakoitza batoki batekoa, eta denak entrenatzen daude niezik, eta frantsesa ere, neska, beste neska bat. Baina bestela, beste herri bakoitzetan entrenatzen daude normal. Gero bai egun barriela beste etxean, baina ja san, zai ikusten da bere maila berdinean iristea. Eta orduan horrek niri nik pentsatzen dut urren urterako utzi beharko lituzketela, ze azkenen esaten dute, hasiera baten esaten zuten abenduan ere egiteko ba aukera zegoela, baino nik ere ez dut ikusten, ze azkenen nola egongo zea, osea, urrian bukatuko dira gure lasterketak eta gero abendu arte zin behar dugu etxan entrenatu, osea egoera berdinean gaude, orduan nik zai ikusten dut. Yeah.